Venga, eman dizut emaitza, ezta? Izan behar da 6, oraingoan eman dizut emaitza, bai? Eta, zuk asmatu behar duzu problema, ezta? Buruketa, oso ondo. Egun batean, mutil batek inbitatu zuen bere lagunari joateko etxera, eta mutilak zeukan 3 frisbee. Bale. Neskak lapurtu zion frisbee bat, Bai. eta egun batean mutilak oparitu zion neskari gustukoena, eta neska oparitu zion 4 frisbee. 4 frisbee? Bale. Oso ondo. Orduan, zeuzkan 3, 2 kendu zizkiote, bat geratzen da? Gehi 4. 6. Bat gehi 4? Ez, 2 gehi 4. 2 gehi 4, zi. Baina bidezko, zezeko 3 frisbee? Ken bat. Bale, konfundidu nazi. Bale, oso ondo. Bale, nizu, Estrella, pentsatu duzu? Nik eman dutzut emaitza, ezta, dara 7, ez? Bale. Etxe batean, 8 baloi daude. Bale. Gero lagun batek baloi bat lapurtu zio. Zema geratzen dira, izango txan galdera? 7, ondo. Bale, orain egingo duguna da, oinez, hau guztia material batzurekin egin. A ber, ontxe.